Eskerrik asko. Arratsalde on guztioi. Inbestidura saio honen kontekstuan behintzat gaur goizeko saioa eta arratsalde parten jorratuko duguna ubikatzeko nik uste interbentzioak egokiak dira, danak tono honean dijoaz, nik espero dut ere tono honean egitea, inorrez azerretzea, baina garbi dagoena da inbestidura saio batean gaude, baina hautagai bat bakarri dago. Oain, Larrion Andereak ere indun defensan, bere kandidaturaren defensaren arrastoa galdu egin da. Nik ez dut, antzeman nuntzegon defensarako arrasto hori. Eta nik uste horren lekuko tasuna ematen duena dela, San Martin eunen, azkeneko aldiz elkartu ginen EH Bildukoekin, eta bertara ekarri zikuten gutun bat, eta han esate zuen. Euskal Herria bildun, guztiz, kontziente gara, gure Euskal Herriaren alde honetako herritarrek oposizioaren lehen indarra izateko hautatu gaituztela. Baina aldi berean oso garbi daukagu horrek erantzunkizun handi baten aurrean jartzen gaituela. Alternatiba izan nahi badugu, ere herri honen aurrerapen soziala eta nazionalaren mesedetan doazen akordioen alde azalduko garelako beti ere. Orduan, batek bere burua ikuste baldin badu, oposizio buru, eta alternatiba izan nahi baldin badu, pentsatzen dut, inbestidura saioa dela lagungarri, gainentzekoen aurrean, nik nereare hemen daukat, eta inbestidura saiakera honetan parte hartu nahi dut. Baina, aitortu dezagun, gaurrez, baina bihar lehendakari aukeratzeko posibilidadeak dituen bakarra Inigo Urkullu dela. Orduan, guain lau urte, Laura Mintegi egin zuen, eta gaur, zilegitasun osoz, Maialen Iriartek. Baina, kontua da, zer da, gaur lehendakari gai eta bihar oposizio buru. Nik uste garbi zegoela eta dagoela, herritarrek hala erabaki dutelako oposizioaren buru, Podemos distantzi batetara daola. Ez dago hainbesteko beldurriko, kezkarik. Baina, autua egin dezute, eta, karo, diskursoan egiten danen, proposamen atalean, nik programa irakurtzen nuen, programa elektorala, da EH Bildu kendu eta gure gobernua jarri, eta programa elektorala zan. Gobernu programa batekin, aurkezte baldin bada bat hauteskundetara, ze saiakera, ze lorpen izan dituzue beste boto batzuk biltzeko. Osea, 18tikan ez dakipa, 29ra pasatzeko adibidez, ez? Kontekstu horretan gertatu da goizparteko saioa, eta nik uste dut aldea dagoela bi gauzetan bat. Ez da saio bat eskakizunak eta galderak egiteko? Eskakizunak eta galderak ez. Saioa izan behar du proposamenak eta zehaztapenak egiteko. Eta saio bat izan da eskakizunak eta galderak egiteko, eta beste bat izan da erantzunak eta proposamenak emateko. Hori izan da goizparteko saioaren nondik norakoa. Testu inguruan, aipatu da guztiongatik, garai zaila bizi ditugula, galdera asko daudela, nik esan nuke galdera asko daudela, gaina erantzunik gabe, baina gure kontekstuan, da Europaren kontekstuan, aipatu da ere, ekonomiaren hazkundea makaltzen ari dela, eta gehiago makaltzekoaren arriskua ere badu, aldaketa politikoak ere egon direla, naiz eta Ameriketan gertatu zuzeneko eragina eduki dezake, gugan, edo Frantzian gerta daitekeena, o Brexita, edo Austrian, edo dana delakoa. Garbi dago, protekzionismo horren aldeko joera bat nabarmentzen dela. Eta horrek tentsioak areagotu ingo ditula. Eta gugan ere eragina izango dutela. Eta hazkunde ekonomikoa kaltetua gerta daitekela. Horrek, ez dut esango prebentzio bezala, baina garbi dagoena da, kontu publikoak presiopean jarriko dituztela. Alde batetikan zorraren mugak, ongizarte gizartearen nondik norakoa babestu nahi baldin badu erabakiak hartu beharra,
finantziatzeko diru laguntzak gora dijoaz interesean, eta horrek mugatu ingo du, eta garbi dagona da oso gertukoa gu daukaguna gizarte segurantza, kinkalarrian egon daitekela ere, estatuan. Horregaitikan, zuzenean, Alfonso Alonsori erantzunez, egokien litzateke akordioan biltzen den bezala, esku aldatzea, eskumen hori, eta euskal instituzioen esku utzi, etorkizunean, gaurdanik, gure pensionistek, bere pensio hori ziurtatuta eukidezaten. Euskal instituzioen esku utzi. Zati, gaur egungo porrotaren ardura ez da euskal instituzioena, ez da euskal jubilatuena, ez da euskal langileena. Baizikan, kudeatu izan duenarena. Horregaitikan, pentsatzen dut, hor eskuz aldaketa bat eman behar dela. Esaten dugu, ekonomiaren hazkundea bultzatu behar dela, langabezia gutxitu behar dela, eta desberdintasunak ere gutxitu. Horrek, naiz eta Europak esaten du, momentu honetan, 50.000 milioi injektatuko ditula, garbi dago ez dela nahikoa izango, ez da urrutitikan ere, baina horrek eman gaitu beste debate batetara, fiskalitatearena alegia. Politika publikoak aurrera eramateko, fiskalitate egoki bat behar da. Justizi sozialean eta ekonomiaren hazkundearen mesedetan asmatu beharreko fiskalitatea. Ekonomiaren hazkundea lagunduko duena, eta izan behar du justua eta zuzena. Hor daudenadak, nik uste hiru ondorio, lehendakariak aipatu ditu, eta kanpainan zehar batzuk eta bestek, tirabiran izan ditugu, garbi dagoena da, ingresoa gehitu behar deula eta zaindu, garbi dago zuhurtasunez kudeatu behar deula, zuhurtasunez, eta gastuarekin eraginkor izan behar deula. Inbertsiotaz ari baldimagera eta austeritatearen amaieraz ari baldimagera, garbi dago inbertsioak ere eraginkorrak izan behar dutela. Beraz, guzti hori herri estrategi batean sartu behar da. Herri estrategi baten barruan egon behar da, guzti horren definizioa eta kudeaketa. Ehun produktiboa sendotu eta zaindu, guk ala sinisten dugu eta ala praktikatzen dugu, industriare gaiai dagokionez, ekonomia emankorra eta produktiboa ere, modernoa eta bizia izan dadila, eta enpleguak sortuko dituena, kalitatezko enpleguak. Baina horra aipatzen da, beti mamu bezala saltzen da presio fiskala. Nik izpare bat bintzat esan nahi nituzke. Zatikan, azkenia esaten da, alderatze baldin badegu, Ipar Europako zeakin herriekin, alako diferentzi daude. 8, 10, 12, kontua kontu, garbi dagona da, presio fiskalaren inguruan, eta berdin da, errenta aitorpena hartu, edo beste zerga batzuk hartu, garbi dagoena da gure sistema bat dala eta bestea beste bat. Da nun dago diferentzia, adibidez, hemengo kenkari guztiak ezabatu edo kenduko bagenitu, da kenkaria diot familiangatik, edo etxebizitzangatik, edo alokailuangatik, edo dana delako inbertsioangatik, kenkari guzti horiek kenduko bagenitu, gure presio fiskala 6-8 puntu igoko litzateke. Zuek adibidez proposatu ezue etxebizitzaren kenkaria kentzea. Bai, programan dago. 820 milioi. Datua daukat. Fiskalidade aldetikan ze eragin daukan. Eta zenengan, Bizkaian, Gipuzkoan eta Araban. Eta kaltetua ertetzen den sektorea da 20.000 eta 40.000 euro bitarteko jendea. Orduan, kenkari hori ezabatze baldin bada, zuzenean kalte horre egiten du. Gehien bat. Ez dut esango dana. Baina, esan nahi dudana da, Ipar Europako herriak, Alemania ez dago Ipar Europan, baina Alemaniak ere, daukan fiskalidadea diferentea da. Eta hemen, kenkari direnak, han ez dira kenkari, baina estaduak gero, eman iten die. Eta ala guztiz ere, poltsikoan, soldata hobeagoa dituztelako, renta disponible esaten dana, edo aurrezteko, edo konsumitzeko, askozaz gehiago da. Zergaitik? Hemen beste zerbitzu publiko batzuk zuzenean bermatua daudelako.
Hala da. Eta hori ikusteko hartu besteik ez dago, eta zuk ezagutuko dituzu, bai Iriarte Anderea eta Larrion Andereak ere bai, Gini eta S80 eta S20 parametro horiek. Horiek neurtzen dute benetan. Alde batetik neurtzen dute diru sarreren ezberdintasuna, eta besteak neurtzen du renta disponible horretan egon daitezken ezberdintasunak. Eta egiten ditu 20 kendu goitik eta 20 behitik, eta media kalkulatzen du. Zergaitikan Euskadi azaltzen da Europako herri aurreratuenen artean? Zergaitik? Zer da, mirari bat? Ez, dagoena da, kalkuloa egiten da, zenek diru sarreretan ezberdintasun handiena duen, eta renta disponible horretan zenek. Eta justu azaltzen gera, diru sarreren ezberdintasunaren taulan, koefiziente horretan, 27,1ko puntuazioarekin, Austria eta Dinamarka artean, baina Alemania, Irlanda, Frantzia, Erresuma Batua, hoien aurretik. Eta Europa batekoz bestearen ere oso aurretik. Eta Espainiaren oso aurretik. Eta desberdintasun errenta banaketan, 4,2ko puntuazioarekin, Suediaren atzetik gaude, Suediaren atzetik, eta Dinamarka, Frantzia, Luxemburgo, Alemania, Irlanda eta Espainiaren aurretik. Esan nahi de, fiskalidadea eta presio fiskala zitzen behar baldin badeu, hitz egin dezagun termino homogeneotan. Zatik gauz diferentea, konparatze baldin baditugu, konklusioak ere okerrak, ondorioak ere okerrak izan daitezke. Baina debaterako kontua da, baina etxebizitzaren aipatu dizut. Zergadutenen artean, 231.000 personek jasotzen dute, aplikatzen zaie etxebizitzaren kenkaria. 81.000 Araban, 214.000 Bizkaian, eta Gipuzkoan 136.000. Gehien afektatutako tramoa da 10.000 eta 40.000 euro bitarteko tramoa. Hoi ez alda klase ertaina. Iruzur fiskala. Atzeratutakoa kobratu, informazioa derrigorrezko tresna eta bitarteko jarri behar dira. Da aipatzen da txostena, hain famatu egin den txosten hori, hain famatu egin den txosten horrek berak esaten du, estimazioa eitea oso zaila gertatzen zaiela. Ez dituztela tresnak estimazio hori eiteko. Esaten dute, esan daiteke, ez daudela prozedura egokiak estimazioa egiteko. Hala guztiz ere, esaten dute gurea 16, 17, 18 bitarte horretan dagoela. Estatuko ekonomia 16, 17, Europakoa 18, Espainian 22, Belgikan 16 eta Suedian 14. Gure 16an, 17an baldima dago, Europako mediatikan zenbat urruntzen da. Da hala guztiz ere, foru aldundiak eta foru aldundien kontrolpean, kontrolatzeko dauden Junta Generalak urtero, fiskalizazio planak aztertzen dituzte eta neurri berriak proposatzen dituzte. Osea, erakundeak iruzurraren atzetik daude. Baina planteatzea, esatea, 2003 milioi hortxe daude, kale kantoian, buelta eman hartu eta ekarri foru aldunditara. Ez, hori jarraitu behar duzu. Da azkenean, amaituko duzu seguruenik epaitegi batetan. Eta enpresa asko itxita. Eta kobratzerik ez, agian pabelloiakin o makinekin gelditzea. Baina egia dana da, hiru aldundiek lanean jarraitzen dutela horretan. Industria eta enplegua, enaiz gehiagir usatuko, baina Aitonen eta gurasoen eta semen o biloen gaia aipatzen duzunez, kanpainan zehar ere entzun esan dizut, eta ez dezu radiografia osatzen, Ez dakit zenbateaino enpresa familiarrakean, tanak, eta enpresa familiar hoiengan ze eragin eukiduen herri honetan azken hamarkadetan beste fiskalidade batek. Ez dakit ulertzen duzun, pentsatzen dut baietz. Beste fiskalidade horrek familia enpresetan izugarrizko eragina izan du. Bat baino gehiago, aspaldidanik desagertu zian. Eta beste batzuk, guain oso urte gutxi.
fiskalidade berezi batetara behartuta zeudelako. Astu intzaizu esatea eta analisia osatzeko nik uste ondo etorriko zaizula. Baina egiten dezue diru sarrerei dagokionez estimazioa papeletan. Dagoen dinamika bat sortu dezute proposamenak erregistratzen legebiltzarrean. Baina egiten dezute zuen programa bete ahal izateko estimazio bat, ez dakit, guk zuen numeroak beak hartuta, 1.200, 1.500, milioi beharko liateke, gaur egun daudenaz aparte. Zatik esate baldin badezu, 40.000 lanpostu publiko, gero 10.000 jetxi, azoka bat izango bali bezala, hau. 10.000 lanpostu publiko. Estimazioa egiten da, 30.000 euro puesto bakoitzeko, 350 milioi. Da, zuk ezatzu, nundik, eta zertarako. Zatik esatea ez, bomberok eta enfermerak, eta eskumen berriak espaldima dituzu, nola justifikatzen duzu 350 milioi urtero? Zatik, Osakidetzan egiten dan, OPA eta gainentzekoak, horiek kubritzen dituzte, kubritu behar dituztenat. Agian, gu nahi baino gutxiago. Baina esatea, hola, bat-batean, 10.000 lanpostu sortuko ditugu, eta 30.000 euro lanpostu bakoitzeko urtero. 350.000 euro, milioi euro urtero. Dago gaina 40.000 iristeko aspirazioekin. Esplikatu egin beharko duzu. Eta guzti hori finanziatzeko, aipatutako bi diru iturriak. Eta gatozen, netzako gaur egun, behintzat guztion aldetikan, eta lehendakariak ere bere diskursoan aipatu duen gaia izan da, gizarte politikak, etorkizunari begira, nola ikusten ditugun, nola zaindu behar dugun gure sistema, ez? Bueno, garbi dagoena da, pobreziaren arriskua, portzentaiak hortxe daude, baina 89an, legebiltzar honetan bertan, oinarrizko errenta onartu zenean, ordun ere ezker abertzalea bazuen bere presentzia, eta ezezkoa bozkatu zuen, geho beste bozketa batzutan etzan egon, dako hemen problema bat daukat, eta da Urizar jaunak esaten du, baina gu eako ginen, beste garai baten, da bai, nik aitortzen dut hori, baina ezker abertzaleak pixu handia dauka EH Bildu, hori uka ezina da. Ez dakit nola zaudeten proporzioetan, baina pixu handia dauke. Orduan, hemen ikusten da, bai 86tik, 2014a bitartean, ze bilakaera izan duen, pobreziaren tasak. Eta ikusten da, krisi garaian ere, 8an eta 12 bitartean, gora egin duela, baina 12 portzentai batetik hasita, 13 igota, 7,9ra, 5,6ra, 5,7, 7,2, momentu honetan 8,2 dago, eustaten datuen arabera. Baina horrek ez nau harritzen. Me extraña más la omisión deliberada de Podemos y de Bildu en este tema, porque yo digo, bueno, como no somos nuevos en la materia, pero bueno, teniendo en cuenta que cada cual busca sus referencias, me extraña que no haya citado ni Podemos ni EH Bildu los acuerdos que en esta materia, por ejemplo, hemos conseguido en Navarra. Bueno, si el paradigma del progresismo somos, tenemos un acuerdo en Navarra, o no lo conocemos, sobre la renta, nueva renta. Entonces digo, pues habrán hecho la comparación, porque si la síntesis de Navarra, con las posibilidades existentes en la actualidad, nos ha dado para alcanzar un acuerdo, yo digo, bueno, pues vamos a comparar. Claro, y estamos nosotros vinculados a aquel acuerdo, que valoramos positivamente, pero aquí estamos mejor. Mejor, en todas las prestaciones, en todas. Y no voy a enumerar. Si alguien ha tenido el detalle de comparar o compararse, pues podrá medir. Horrekin esan nahi dut, aurrerakoitasunaren ispilua han baldin badao, eta hemen aurrerakoitasunaren lasterketa bat martxan jarri behar baldin badeu, argi biltzeko. Zatikan, baian eta bai hemen, amankomunean dagoen alderdi bakarra, guzti hori gidatzen da Eusko Alderdi Jeltzalea.
Da nik ez dut izango aurrerakoitasun horren esparruan gugeanik alderdi bakarra, ez. Alderdi asko daude. Baina benetan praktikara aurrerakoiak eta progresistak izan diren politikak Eusko Alderdi Jeltzalea izan dela bakarra, bai. Da gogora ekarri nahi dizuet, Euskal Herriko alderdi komunista izan zela, hamarkada guzti horietan, Nekane Erauzkin bozeramaile zela, lehenengo aldiz, behintzat Ezker Abertzalearen ikuspegitik eta konpromisotatikan aldeko botoak ematen hasi zela. Zatekan, ordura arte lehentasunak beste batzu ziren. Etzan egunerokotasuna. Beste lehentasun batzu zeuden. Konparaketa ez niko egitea, baina Nafarrokoa garbia da. Eta gero ikusten da baita ere, laguntza guztiak dauzkagula relazionatuta lanbide arteko gutxieneko soldata horrekin. Y aquí viene la otra, la cuestión de coherencia. Porque claro, aquí tengo dos detalles por lo menos para Podemos, que es de la semana pasada, Comisión de Empleo, Isabel Franco, diputada de Podemos, a la hora de hablar de quién puede determinar el salario mínimo interprofesional, reclamamos el que las comunidades autónomas lo puedan hacer. Y Podemos contesta que consultar sí, pero decidir no. Decide el centro. Y la famosa Ley 25, la de la emergencia social, de la legislatura menguada, la anterior, alegando una invasión competencial, reclama Podemos para sí como competencia exclusiva la asistencia social. Se votó. Acta daude. Pero, por si cupiera alguna duda, como este fin de semana he leído también el periódico Igara, ha sido en euskera, pero me ha parecido un debate muy interesante, el que ha mantenido Elena Franco con Juan Carlos Monedero. Eta ni aldez aurretik esaten dut, nik Elena Franco esan dagoekin ados nao. Da, Elena Franco ez da Ricardo Gatzagaetxeberria. Baina badaki diru publikoa kudeatzea zer dan. Da esaten du, lanaren balioa goraipatu nahi dut. Errenta banatzeko lehen pausua baita. Ez du lana idealizatzen, baina langile klasearen kontzientzia berreskuratu behar dugu. Ongizate kolektiboa ziurtatu nahi duen gobernu batek, hiritar guztien bizi baldintzak bermatu behar dituela defendatzean, ongizate estatua bideragarria izatea bermatu behar du. Diru sarrera fiskal gero eta erregresiboa daukaten ereduetara goaz. Eta oinarrizko errenta bat bakarrik finantza daiteke ongizate eredua mantentzen bada. Horretarako, ezinbestekoa da diru sarrera fiskalak handitzea. Ados gaude? Zerga kontuetan, sistema sendo bat dagoenean, naiz eta gaizki funtzionatu edozein mugimenduk erantzun sozial ikaragarria du. Eta hori kontutan hartu behar da. Eta ez da klase altuen erantzunak eskatzen nauena, ertainena baizik. Adibide bezala jartzen du, Gipuzkoan egindako ikerketa aipatuz, oinarrizko errenta ezarriz gero, urtean, 20.000 eta 35.000 euro bitartean kobratzen dituzten 70.000 gipuzkoarrak, kaltetuta aterako ziren. Oinarrizko errenta ezarriz gero. Nahi izan ez arren, horrek konfrontazio soziala ekartzen du klase ertainekin. Erabaki arriskatuak hartu behar dira, baina kontuz eraldaketarako aliatu potentzialak direnekin liskarretan sartzearekin. Kontuz aldaketa erradikalekin. Monederok erantzuten dio. Da esaten dio, ez dago politika alternatibarik, esperimentaziorik gabe. Ez daukagu alternatibarik, 200 urteko kapitalismoaren aurrean, ez da 200 urteko ordezkapen demokraziaren aurrean. Esperimentatzen ez badugu, jai daukagu. Hemen garbi dagoena da, esperimentaziorako denboraik eta aukeraik ez dagoela. Hemen egin behar dana da, erabakietan asmatu. Eta sistema hobetu daitekela sendotze bidean ados, baina erabakietan asmatu egin behar da. Eta demagogiarako joera dutenei,
Behintzat hori esan nahi nieke. Eta badago beste bergarar bat, Luis Ugalde Olalde, Bergarako semea, jesuitak, esaten duna, la solución no es renunciar a la utopía, sino tomarla como inspiración para hacer proyectos viables de transformación con efectivos logros de libertad y de justicia social. El pensamiento utópico, que no acepta el hecho de que sin la realidad dada, por pobre y negativa que sea, nada tenemos, y que desprecia la gradualidad de un buen gobierno porque lo que hay que hacer no son reformas, sino revolución, es la mejor manera de garantizar la permanente frustración. Por lo tanto, el PNV ni resignación ni fatalismo. Creemos en la utopía como inspiración para hacer programas y acciones creíbles que sirvan para avanzar en parámetros de justicia social. Bakea eta bizikidetza. Zauriak itxi, zenion. Da nik esaten ondo itxi, zauriak. Biktimak, aipatu dituzu. Biktimarioak identifikatzea falta zaizu. Nik jarraitu dut zure kanpaina eta ados nago. Eta Euskal Herri Bilduko bozeramaile bezala, edo parlamentari bezala, momentu honetan, eta lehendakaritzako hautagai bezala, kanpainan esandakoak kontutan hartzen ditut. Baina danak ez dute pentsatzen horrela EH Bildun. Danak ez dute pentsatzen. Da bide bat daukagu egiteko. Nik uste garbi dagoela, da labur bilduta, eta erakunde bezala, eta etak egindakoak kritikatzean dagoela problema. Hor dago? Zatik, egindako mina aitortu, danak aitortzen dugu. Egindako mina. Kontua da, min horren aurrean ze posizio hartzen ditugun. Asier Arraizek, tribuna honetan, egia da argalaren hitzak erabiliz, baina esan zuen, indarkeriak deshumanizatu egin gaitu. Da hori izan zen, nik ez dut esango benetako pausua, baina aurrera pauso bat, esan ez, bueno, aitortzen da, agian deshumanizazio horrek eraman zintuen bere garaian justifikatzea, justifikaziorik ez zuen zerbait. Baina hor bide batein beharra dago. Zatik iragana ezin da aldatu, gertatu zen, eta hor dago. Kontua da, iragan horri begirada botatze baldin badiogu, zer ikusten deun, da ze sentitzen deun. Da gutako bakoitza nungen den. Eta ez ikusiaren egin genuen, edo esplikazio bat eman genion, edo justifikazio bat. Da justifikazio horretan dago problema. Zati justifikatzea da justu egitea. Da hor daukagu, egin beharrekoa. Horregaitikan, etorkizunari begira, aipatzen degunean, iraganen inguruan, azterketa kritiko bat egin behar deula, da besteak beste, politikoki etorkizunean, ibilbide estrategiko bat partekatu nahi baldin badeu, gutxieneko begirada hori eman beharko dio ba iraganari, edo itxuaren egin behar dugu. Maialenek, Lujanbiok, memoriaren egunerako bertso batzuk bota zituen, idatzi zituen, eta nereak egiten ditut. Harri guztiak dira desberdin, eta denak harri hala ere. Bakoitzak behar du bere ideien, hitzen eta ertzen jabe, baina elkarrekin eraikitzeko leundu behar goi eta behe. Zaurgarri diren ertzak leundu kamustu gabe. Gu ez bai gara elkarrekin berdin, elkarren berdin, baina bai elkarren pare. Ertzak leunduz lantzen lagundu leheneko pasarteak. Ez du denborak dena ingo, euriak eta izeteak. Harria landu ahalko du soilik guk ala nahi izateak. Elkarbizitzak, elkarri hitzak entzun eta esateak. Ez du denborak dena egingo, bai aldiz borondateak. Aste honetakoa dira memoriaz, etikaz eta politikaz, baita ere irakurri dut, ez goaz inora herri honetako lehendakari batek ertzaintzak egindako erailketa, tortura, esekuzio, sumario eta mota guztietako gehiegikeriekiko darabilen zinismoari eusten badio. Legegintzaldiko azken memoriaren egunerako baduzue zuek ere ariketa individual eta kolektibo sakona egin beharra, herritarrei iruzurra egiteko tentaldi oroa alburatuz. Memoria kaskagorra baita eta egundaino ez dugu ahazten. Baduzu lana.
etxetik hasita. Eta azkeneko gaia estatus politikoan, bintzat minutua bada ere, zan nahi nukena da, alde batetik gobernu itun honek bereizten dituela alderdi bakoitzaren posizioak, legebiltzarra honetan defenditu ahal izateko behar duguna eta aldeguna, eta guk gure posizioa finkatu genituela urte honen hasieran, eta idatziz daudela. Eta ibilbide hori egiteko prest gaudela. Da hemen, esaten dana da, eta hau egitez baldin bada eta sortzez baldin bada zer egin behar dugu. Aldez aurretikako erantzun hori behar dezula. Politikan begirale eta supervisore eta interventore papel hori etzai gustatzen. Zati, badirudi jakin behar dezuta eta hau gertatzen baldin bada zein behar dezue. Gu garbi daukaguna da, eta hau orain baino lehena hori azaldu izan dizut, garbi daukaguna da, herri honek eta legebiltzar honek ebazten duena hori defenditu behar duela. Aurrean jartzen denak mahai baten inguruan esango du nahi duna. Baina guk hori defenditu behar dugu. Hori defenditu behar dugu azken muturreaino. Amaitu mesedez, Egibar jauna. Aplikatu behar da, askotan aipatu dudan, pazientzia demokratikoa. Pazientzia demokratikoa da, espaldin badakizue zer dan, ez ja PNV-ri zorretan zaudelako PNV-ekin, baina bai euskal gizartearekin. Pazientzia demokratikoa da, herri honek ezkerra abertzalearekin eduki duena azkeneko hamarkadetan. Hori politikara ekarri, da ikusiko duzu, pazientzia horretatik ekimenetara nola pasa gaitezken. Eskerrik asko, Egibar jauna.